Organikitan txantzerki konpainia gara eta gaur etorri gara Tabakalera espazio izugarri honetara gure lan bat aurkeztera. Hain zuzen ere, Carneros izeneko pieza edo bai ikusgarria. Carneros edo ariak euskaraz, ba, izenak berak esaten duen moduan, animalia horretan edo horietan oinarrituta dago, Euskal Herrian dakizuenez egiten dira oraindik ere, ba, debekatuak badira ere animalia hauen arteko borrokak, eta nolabait borroka horien inguruko ba, hausnarketa bat eta kritika bat. Bueno, horretarako ba, landazko lana egiten dugu beti, adibidez junginen ba, arien topaketak ikustera, azpeitaldera hortik, eta hortik inspirazio asko hartu gendun, ez? Benetan ikustea animaliak topeka egiten oso gorra eta oso impactantea da.